botilaren barruan bidali didazuen marimototzen CD-a ere. Gure taia. Beste olerki batzuk prestatu ditut eta botilaren barruan sartu ditut. Badakit, ediz eta porrotzen lagun handiak zaretela. Orduan, zuen ikastorara joaten badira eta ikusten badituzue, ezako altzerieteke olerkiak irakurri eta gustokoak badituzue urrengo diska sartzeko nahi badute abestu dut. Ez haukatu, batzutan, itsas bazterrean paseatzen nabilenean, iruditzen zait zuen abestien doinua entzuten dudala, olatuak ekarririk, handik, itsaso honen beste aldetik. Jarraitu kantuan, eta botilak bidaltzen. Aixo, anitzago zagantzarik, zesako da,